2016 kulturaren urte, Donostia hiriburu aukeratu dute. Goierrin ere bada hainbeste bertute, ta badegu amets bat aleginen truke. Aurten goibe berpiztu egin nahi genuke. 12 kanpaikada, 100 helburu, naiz ohiturak ez daukan ezanka ez buru. Urte berezia da, ta egon seguru, asmo eta ideia ederrak ditugu. Goierri bertso berriz jantziko zaitugu.